Makina honek barazkiak mozten ditu. Erakusleak nor eta nork kasuan. Aupa dizkideok, zer moduz? Gaur, euskaraz, etxeko tresnak zertarako diren azalduko duzu. Ikusi, hau birringailua da. Tresna honek gazta birrintzen du. Bideo honetan Amanek etxera iritsi berri den makinak zer egiten duen azalduko dio Sandrari. Tatxan! Zer da hori, Amane? Makina honek barazkiak mozten ditu. Eta zertarako behar dugu makina hori? Makina hau berezia da, Sandra. Berezia? Bai? Gauza asko egiten ditu? Zein? Makina honek kuiatxo batekin espagetiak egiten ditu. Tresna bat zer den eta tresna horrek zer egiten duen azalduko dugu. Honela osatzen da esaldia. Batzuetan izena, tresna edo makina, erakuslea nor kasuan, tresna edo makinaren izena, eta aditza izan aditza. Adibidez, makina hau zurigailua da, edo hau lisaburdina da. Makinak zer egiten duen azaltzeko honela osatzen da esaldia. Batzuetan izena edo erakuslea nork kasuan. Izena, fruta edo barazkia, aditza ten edo tzen amaiera hartzen duena, eta ukan aditz laguntzailea. Adibidez, tresna honek fruta eta barazkiak zuritzen ditu. Beste adibide bat, makina honek espagetiak egiten ditu. Etxeko tresna hauek denon etxean egoten dira. Zer dira eta zer egiten dute? Hau mikrouinlabea da. Makina honek janariak eta edariak berotzen ditu. Hori presio heltzea da. Tresna horrek janaria prestatzen du. Ura lisaburdina edo lisagailua da. Tresna hark arropa lixatzen du. Zein erakusle erabiliko dugu? Hau ala honek. Tresna birringailua da. Tresna hau birringailua da. Makina honek espagetiak egiten ditu. Orain jarri aditza. Hori mikrouinlabea da. Makina horrek janariak eta edariak berotzen ditu. Etxeko tresna bat zer den eta tresna horrek zer egiten duen azalduko dugu. Tresna edo makina batek zer egiten duen azaltzeko. Erakusleak nor eta nork kasuetan. Segi lanean eta lastre arte.